Utxean zigilatzeko makina guztiz automatiko altzairu erdoilgaitzezko gorputz guztiarekin, abiarazteko printzipioa eta PLC kontrol sistemarekin. Beirazko botila forma ezberdinetarako erabiltzen da lata estalkia betez gozatzeko saltsa, ozpinetakoak, marmelada, saltsa, fruta kontserbak. Utxeko torloju tapa automatikoa hartzen du automatizazio maila altuan. Utxeko torloju txapelaren eta torloju txapela arruntaren funtzioak ditu, 3 baioneta txapel eta 4 baioneta txapelekin bateragarriak. Estaldura errendimendu bikaina produktuen tasa kualifikatua ziurtatzeko.